Kaixo, eta orain zirkuluarekin hasi behar dugu. Zirkulua ez da nahastu behar zirkunferentziarekin. Zirkunferentzia baten barruko puntu guztiak osatzen dute. Orduan da, barruko guztia margotuta. Hori da zirkulua. Eta kanpoko soka hori izango litzake zirkunferentzia. Hiru hitz ezagutu behar dituzute. Lehenengo, zirkulu erdia, hemen dago. Diametrotik alde batera geratzen den erdia. Hau da, diametroa, erdi guzti hori, adibidez, hori izango litzateke zirkulu erdia. Gertatzen da batzutan, sektore zirkularra erabili behar dugula. Zergatik, bi erradiok mugatutako zirkulu zatia delako. Hau da, erradio bat, hau da beste bat, eta hori izango litzateke sektore zirkular bat. Ikusten dezute, laurdena baino gutxiago. Izan daiteke, laurdena baino gehiago, edo ia guztia. Eta azkenik gelditzen zaigu koroa zirkularra. Hori nola izaten da, edo nola eratzen da. Egiten da, zentro bera dute, bi zirkunferentzia, hemen dago bat, erradio txikiarekin, eta bestea erradio handiarekin. Eta orduan, behin arteko gunea. Azalera hori, edo gune horri, deitzen zaio koroa zirkularra. Eta honekin bukatuko genuke zirkulua.